preso ieslari eta deportatu behek etxeratzeko bidean parte izango naiz. Ni be bai. Ni be bai. Izan bidea. Zortzi mila zortziron da berri tamar, izan bidea. Ni ere bai. Zortzi mila zortziron da berri tamar, izan bidea. Zortzi mila zortziron da berri tamar. Gude, bidean parte izenenga. Izan bidea. Ni ere bai. Nire bidean parte izango naiz. Nire bidean parte izango naiz. Hiru hilatetan, 8.850 kilometro egin dugu. Etxarriko senide eta lagunek aste bururo ikentxuen berdinez. Preso eta eslaiek etxeratzeko bidean parte izen nahi dialakos. Etorri, Uztailak 31an, gaueko 10etan, Herriko plaza. 8.850 kilometro, behietz erronka aurkeztuko diau. Eta martxan jarriko ga, herri bet mugimendu ben. Izan bidea. Izan bidea. Denak etxera!